Egunon, CAS edo kalkulo formalaren ikuspegia lantzen jarraituko dugu. Orain arte bat, bi, hiru, lau, bost, sei, hasierako sei tresnauen erabilera aztertu dugu, eta hemendik aurrera ikusiko dugu nola ebatzi ekuazio bat edo ekuazio sistema bat. Demagun polinomio honen erroak kalkulatu nahi ditugula. X ber bi, ken lau x, gehi bi. Ebatzi botoi honetan klik eginda, berdin 0 jarritako ekuazioaren soluzioak agertzen zaizkigu. Eta gainera era zehatzean. Emaitza modu amartarrubildoan nahi izanez gero, botoi hau sakatuko genuke. Hemen soluzioak ditugu modu hurbilean. Polinomio honen erroak ere ekuazio bezala planteatuta lortu ahalko genituzke. Nola ekuazioa idatzi eta ebasteko izan da zehaztasunez ebatziko. Eta bezalako ekuazio bat baldin badaukagu, ekuazio honetan bi aldagai agertzen dira. Eta ebatzi behar badugu aldagai horietako baten arabera ebatziko dugu. Gauza importante bat. A bider B berbi idatzi behar badugu, bider ikurra agertu behar da, bestela AB aldagaia ulertuko du, AB aldagai bakarra bezala ulertuko du. Horregatik hemen idatzi dugu A B karratu, ken A B gehi bat berdin 0. Biderkaketaren ikurra asterisko izango da. Enter sakatu eta agertuko da adirazita. Ekuazio hau ebatzi nahi badugu A parametroaren arabera, ebatzi agindua idatziko dugu. Agindu hori ekuazio honetarako erabiliko dugu. Orduan aukeratu ekuazioa Ctrl C eta Ctrl V eta C aldagaiaren arabera, A aldagaiaren arabera. Orduan enter ematen dugu eta horrela ebazten da ekuazioa. Nola ebatziko genuke B parametroaren arabera? Espresio hau bera idatziko genuke, Ctrl C, Ctrl V egingo dugu lan aurrezteko, eta hemen A jarri beharrean B jarriko genuke. Enter sakatuta agindua beteko da. B aldagaiarako bi erantzun edo bi erro egongo dira. Ekuazio sistema bat adierazteko giltzak erabiliko ditugu. Giltza ireki, lehenengo ekuazioa, koma, bigarren ekuazioa eta giltza itxi. Enter sakatuta, horra agertzen da ordenatuta. Ebatzi nahi badugu, ebatzi agindua erabiliko dugu. Ebatzi, ekuazio zerrenda izango da hemen daukaguna, eta aldagaien zerrenda ere giltzen artean adieraziko dugu. Giltza ireki, aldagaiak x, y, giltza itxi. Enter eta hemen ditugu sistema honen bi soluzioak. Hemen eskumaldean idatzi ditut ekuazioak eta ekuazio sistemak ebazteko GeoGebra aginduak. Ebazpen honen interpretazio grafikoa egin nahi badugu, nahiko daukagu sartu eremuan bi ekuazio hauek sartzea funtzioak bezala. Banan, 2x gehi bi berdin 22, enter, eta x bider y berdin 28. Gogoratu bi aldagaien artean beti asterisku idatzi behar dugula biderkaketarako. Enter, eta hor ditugu adierazita leiho algebraikoan gutxienez bai. Leiho algebraikoan agertzen da lehenengo ekuazioa zuzen bat bezala, eta bigarren ekuazioa, x berdin y berdin 28 ekuazioa, hiperbola bat da. Horregatik koniken multzoan agertuko da sailkatuta. Baina eremu grafikoan ez ditugu ikusten, zer dela eta hori? Egin dezagun txikiagoa CAS eremua.
hor hasten dira agertzen. Zoom erabiliko dugu eta hobeto ikusiko ditugu horrela. Ebaki puntua zehazteko, eremu grafikoaren agindua erabiliko genuke. Ebaki punta, ebakidura, zuzen hau eta hiperbola honen artekoa. Bi puntu horiek dira, hauek dira bere koordenatuak 7, 4 eta 7. Hemen lortutakoak dira. Eta hau bezalako ekuazio baten ebazpen grafikoa nola lortuko genuke edo zen esan nahi dauka ekuazio hau ebazteak. Izkutatuko ditugu lehen egindako irudiak. Irudika dezagun, espresio hau, funtzio bat bezala, interpretatuko du GeoGebrak. X berbi, zen lau X, gehi bi. Enter sakatuta, GeoGebra parabola bat dela ulertuko du. Orduan, X berbi, ken lau X gehi bi berdin 0 ebaztea, suposatzen du aurkitzea funtzioak noiz hartzen duen 0 balioa. Eta 0 balioa hartuko du hemen eta hemen. Koki hau egingo genuke. Ebakidura, funtzioa eta X-a hartzen artekoa. C eta D puntuak agertu dira. Horiek dira ebaki puntuak. Kasle jatian ere ikusten dugu ekuazioaren erroa zeintzu diren. Hemen modu zehatzean, hemen modu hurbilean. Grafikoki modu hurbilean eman da daude erantzunak, gure eremu algebraikoan, noski. Ikusi ze gertatzen den ekuazio sistema hau ebatzen nahi dugunean. Ebazteko esaten diogu eta espresioak hartzen zaigu. Orduan soluzioa ez da puntu bat. Iren balioa edozein izan daiteke eta X-en balioa iren bidez adierazita agertzen da. Horrek esan nahi du infinito soluzio dagoela, infinitote posible. Kopiatzen badugu Ctrl-C, Ctrl-V, espresio berbera, eta hemen 15 jartzen beharrean 10 jartzen badugu, ebazten saiatzen garenean ikur hau agertzen zaigu. Honek esan nahi du, ez dagoela soluziorik. Grafikoki ze esan nahi daukan honek, kopia dezagun espresio hau sartu eremuan, eta enter ematen badugu espresio hori hemen zerrenda bezala daukagu eremu algebraikoan, eta eremu grafikoan ikustarazteko hemen klik egiten dugu eta hauxe da agertzen zaiguna. Azken finean, grafikoki zuzen bakarra da. Honek esan nahi du zuzen hau eta beste zuzen hau zuzen berbera dela. Izkutatuko du. Eta bigarren espresio honekin zer gertatzen da. Ctrl-C, Ctrl-V, sistema hori horrela sartzen dugu eremu algebraikoan eta eremu grafikoan ikustarazteko klik egiten dugu. Zuzen bat eta bigarren zuzena. Nolakoa dira bi zuzen horiek? Ebaki punturik ez daukate, soluziorik ez dagoelako, horrek esan nahi du paraleloak direla, grafikoki ikusten den moduan. Zoom egin dezakegu eta paralelokotasuna agerian dago. Beraz, sistema bat planteatuta halako zerbait agertzen zaigunean, sistema bateragarri indeterminatua da. Hau da, infinito soluzio ditu. Eta galdera ikurra agertzen bada, horrek esan nahi du, sistema honek soluziorik ez daukala. Hau da, sistema batera ezina dugu. Grafikoki, lehenengo kasuan zuzen bakarra daukagu, bigarren kasuan bi zuzen horiek paraleloak dira beraien artean.